Gaurko bigarren elkarrizketan, sarreran aurreratu dugun moduan, kolaboratzaile berri bat izango dugu gurekin. Aitor Etxarte Berezibar, Eskola Kontseiluko lehendakaria da, eta hezkuntza kontuekin egongo da beti hemen. Gaurkoan esate baterako martxoaren 5, 6 eta 7 jardunaldiak antolatu dituzte, urtero egiten dituzte, eta xehetasun guztiak emango dizkigu Aitorrek. Arratsaldeon. Baita zurire, Amaia. Bain, zer modu zaude? Primeran, hemen zuekin, honen berri ematera. Horren, bueno, konta iguzu, hori urtero egiten den zerbait da, eta aurtengo gaia espazioa, ez? Hori da. Bai, zuk aipatzen duzun bezala urtero, azken 3 hauetan, udaberrirako aukeratzen dugu guretzat esanguratsua den gai bat, orain dela 2 urte aukeratu genuen aurre hezkuntza, iruditzen zaigulako hor asko dugula hobetzerik, eta asko dugula ematerik. Pasaden urtean aztertu genuen gai izan zen landa eremuko eskolak, Nafarroan garrantzi erabateko eskolatze modalidadea, eta aurten aukeratu dugu hezkuntza eta espazioa. Nik uste dut gero eta gehiago, eta ez bakarrik Nafarroan, esango genuke Europan urrutirago joan gabe ere, gaur eguneko gai izarroietariko badela. Hain zuzen ere, gero eta gehiago ikusten dugulako hor espazioek garrantzia handia dutelako heziketari begira, eta heziketak zer esanik baduelako baitere espazioen kontura. Horretaz arituko gara. Zenolako eragina dauka, ze gainera espazioa gauza asko hartu behar dira kontutan, ez? Natura, arkitektura... Hori da. Espazioaren inguruan, azterketa gero eta gehiago egiten ari dira, eta nik uste dut gainera oso gai esanguratsua bihurtu dela azken urte hauetan. Hor beti egon dira aintzindariak, eta beti aipatzen da Lefebvre eta lako pentsalariek nolabait egin zituzten lehenengo azterketa horietatik sortu egin direla gaiak, baina ez da ahaztu behar historikoki ere hezkuntzak eta eskolak espazio bezala eta egitura bezala lotura duela Europan gizarte modernoaren sorrerarekin. Ejertzitoa, osasuna, ospitalak, baina baita ere psikiatrikoak, eta baita ere eskolak. Orduan, asko aztertu da gaia, eta garbi dagoena da, egitura guzti hauetan, badirela elementu asko oso komunak direnak. Gaur egun, arraroa txokantea agian iruditzen zaigu hau izan daitekela, baina kartzela baten egiturak eta eskolarenak lotura handiak ditu, kuartel batenak, kuartel militar batena edo kaserna batenak, eta eskola batek ere baditu elementu komun asko, psikiatriko bat edo ospitalenak ere bai eskola batekin. Eztabaida hau, esan dugun bezala ja, orain dela markada batzuk planteatu zen, garbi dagoena da, proiektu horren atzean dagoela Estatu Modernoaren fundazioa, eta beti guretzat erreferentzia noski da Frantziako Errepublika, ezta? Berak garatzen ditu estruktura hauek, eta guk nolabait hor hemendikan mugaz beste aldetik asko erreplikatuko dugu Frantziaren adibidea. Baina gero ere etorri dira beste eztabaidak, feminismotik adibidez aztertu egin dira espazioak nola eratzen diren, nola okupatzen diren, ze funtzionalidadeak sortzen dituzten, baina baita ere ekologiatik aztertuko dira baita ere nola usten diren naturaren arrasto guztiak halako instituzioetatik, eta nola denak zementatzen ditugun, kupidari gabe, hausnarketa asko daude, ezta? Horren inguruan, eta garbi dagoena da, gaur dela momentua, berriz diot ez bakarrik Nafarroan, Europa osoan ere bai, hezkuntza eta espazioen arteko eztabaida hau oso pilpilean dagoela. Horri dedikatuko dizkiogu jardunaldiak. Eta adibide konkretu bat jartzeagatik, adibidez patio baten egitura nolako eragina izan dezake? Bai, oso garbia. Hau gainera izan da, esango genuke azterketa klasiko bat bihurtu dena. Gaur egun badakigu, espazioak ez duela erabat baldintzatzen gure posizioa, edo gure funtzionalidadea ez duera bat posizionatzen, esan dute kale batean, ez dakitugu ateratzen bagara etxetik kalera, hor ikusiko ditugu agian kotxeak ara ona, eta egia da, kalearen egiturak horretara egiten du gonbite, garbi dago,
Eta horretik aurrei, txiki-txikitatik esaten dugu kontuz, kalera ez jetxi, espaloian gelditu, bai, adibidez. Horrek zer esan nahi du, kale horretan ez dagoela beste funtzioa egiterik, bez, garbi dago, jaiak direnean, auzo horretan, edo herri horretan, kale horretatik agian desagertuko direla kotxeak, eta ikusiko ditugula bigantxak, gora eta bera, edo erraldoiak pasatuko dira, eta jendea antolatuko duan herri baskari bat kalean bertan, ez da, aulkiak eta maila jarriz. Baina hau izango da ez ohikoa. Garbi dagoena da, egitura horrek nolabait baldintzatzen duela. Gauza bera gertatzen da ikastetxe batean. Guk patio batean egiten badugun obra nagusia baldin bada dena zementatu, dena horizontala jarri, eta ez dakit, bi futbol ate jarri edo lau kanasta saskibaloirako mezu bat bidaltzen dugu. Hor hurbiltzen den orok badaki, hor funtzio batzuetarako espazio bat duela esaten zaio, eta beste lakoetarako ez dago. Horrek zer esan nahi du, nolabait gonbitea egiten dio egitura horrek modu batera erabiltzera edo ez. Ez du derrigor esaten jolas ezazu futbolera, baina ia, esango genuko oso zaila dela horri buelte ematea. Eta gauza bera barruko egiturarekin. Ikastetxearen barruko egitura baldin bada, orain arte ezagutu duguna, lehen esan ditugun beste gainerako instituzioien edifizioen osantzekoak, hau da pasabideak, nolabait joan etorriek egiteko besterik gabe, eta ezkerreskuin ate itxitak, eta gero zeldak, edo gelak, edo logelak, edo dena delakoa, bai? Garbi dago hor ere bai, mezu bat ematen dugula, hemen ikasten da klasean bakarrik, klasetik aparteko espazioetan egiten dena da besterik gabe zirkulatu, joan etorri, edo jan, edo korrikatu, baina ematen du gainerako espazioetan ez dagoela ikasterik, ez dagoela elkar trukatzerik modu lasaian, ez dagoela aurkikuntza egiterik, bai, edo ez dagoela naturarik. Eta aldiz, gero eta gehiago, ikastetxe askotan hau dena, esango nuke, kuestionatzen hasi da. Garbi dago patioak berpentsatu behar ditugula, baina baita ere ikastetxearen barruko espazioiek berpentsatu behar ditugula. Eta horien adibide batzuk, ekarriko ditugu batzuk, zen asko dira Nafarroan. Aldaketak egin direlako dagoeneko. Hori da. Hor gainera, aldaketak oso iturri ezberdinetatik iritsi dira. Batzuetan izan dira gurasoak, guraso elkarte batek kuestionatu du, zer dakit nik, jolastokia ez dutela gustuko. Eta hor hasi da hausnarketa prozesu bat, beste batzuetan izan dira irakasleak eta klaustroak pentsatu du, ez dakit orain metodologia aktiboekin aritzeko, proiektuk aritzeko, gelen estruktura, gela itxieren estruktura ez duela laguntzen, eta behar direla beste molde batzuk, beste erabilera batzuk, ari askotatik etorri da gaia. Kasu batzuetan, udal arduradunetatik etorri da iniziatibaren bat, zen baten gauza bitxi asko gertatzen dira Nafarroan. Ez dakit ni eskola askotan badago polikiroldegi bat edo egitura kirola egiteko, esango nuke, maila honeko egitura bat, eta espaloia pasa eta beste aldean dago egitura bat, udalarena, baitere funtzio berekoa. Gauza bitxi asko gertatzen dira Nafarroan, hotzotzean ez delako ez ere aztertu eskolak ze lotura daukan bere ingurunearekin. Hau den ekarri nahi dugu pixka bat baita ere, eztabaidara adibide praktiko askorekin. Nola antolatuko dira jardunaldiak? Ez genekin oso garbi nola lotu hor dauden gai asko. Eta azkenen egin duguna izan da, 3 ardatz nagusi, lehenengoa da hezkuntza eta natura. Lehen aipatu dugun bezala, eskolak gero eta gehiago bihurtu dira espazio hilak, abiotikoak. Agian lorontziren badago, besterik gabe, ez dakit nik haziekin, gelaren batean ari direlako horretan hausnarketaren bat egiten, eta beste, baina ez dago bizitzarik. Natura ematen du, beti gelditzen dela kanpoan. Hori da lehenengo gauza. Orduan nola bernaturalizatu antzutu egin diren espazioiek. Hori da gure lehenengo eztabaida. Horretarako etorriko da Eike Freire, gaur egun oso ezaguna den hezitzaile eta aditua, asko landu du gai hori, bai eskolako patioak nolabait berpentsatzeko momentuan, baina baita ere barruko espazioetan natura sartzeko
prozesu horietan. Eta egunero, honetan ere bai, gero izango ditugu esperientzi konkretuak, hainbat ikastetxeetan gauzatzen ari direlako dagoeneko halako zerbait, eta orduan eskatu digu baita ere, gure ere etorri eta esplizitoki hori agertuko digute. Bigarren ardatza da hezkuntza eta arkitektura, hau funtsezkoa da. Eskolako egitura batek urte askotarako ematen du funtzioa, eta askotan ez gara horretaz konturatzen, edo ez dugu horretaz hausnarketarik egiten. Ikastetxe batek jarraituko du ikastetxe izaten, 50 urte, 60 urte, edo gehiago. Adibidez, Iruñan badugu San Franciscola 100 piko urte, 100 asko urte dituena, eta hor dago. Eta bere egitura, ia ez da aldatu, 100 piko urte hauetan. Orduan, zer gertatzen zaigu hemen, metodologia gero eta aktiboak sartzen ditugun momentuan, arazoak ditugu barneko espazioarekin, eta orduan pentsatu behar dugu, gaur egun ditugun ikastetxeekin, zer egin daiteke, kasu batzuetan besterik gabe gai izango da ateak zabaltzea. Horrek ez du kosto ekonomikorik, baina eramango gaitu gauza asko berpentsatzera. Beste kasu batzuetan gutxi izango dira, baina garrantzitsuak eskola berriak egin behar dira Nafarroan. Eskola berri horiek egiterakoan, ezin duguna da, orain arte erabili dugun eredu hori besterik gabe aplikatu. Pasabide bat, ezkerrezko ingelak eta patio txiki bat porteria batekin. Orduan, hau da bigarren gaia, eta horretarako etorriko da Clara Eslava, arkitektoa, eta oso pertsona, esanguratsua gai hauetan, bez bakarrik arkitektoa den aldetik, kolaboratu egin du, hainbat eta hainbat proiektuetan, baizik eta hezkuntza munduarekiko oso hurbiltasun handia daukalako, eta gaur egun erreferentzialtasun handiko pertsona delako. Eta hirugarren gaia da hezkuntza eta hiria. Hemen askotan, ahaztu egiten zaigu, hau prozesu bat izan da baita ere, urteetan eskolak jodu gero eta gehiago bere isolamendura. Eta arrazoi ezberdinagatik, baina gero eta gehiago nagusitu egin dira, eremu itxiak eskola nolabait hor, esango genuke, babesean osteko. Eta egia da, ezi batek babes dezakela, baina neurri berean ere, isolamendura eraman dezakela baitere barruan usten duen hori. Eta hor tradizio handiko joera badago hezkuntzan, zorionez, tonutzitik eta beste eragile askorengandik nolabait planteatzen digutela hiria eta eskolak lotura handia dutela eta lotura privilegiatua. Eta hori izango da hirugarren ardatza, eta horretarako etorriko dira bi pertsona arkitekturatik, baina baita ere esango genuke prozesu parte-hartzaile eta prozesu hiritarretan oso adituak direnak, direla Janire de Andres eta Ula Iruretagoiena, eta horretan arituko gara hirugarren ardatza horretan. Beraz, pixka bat denetarik hartu nahi dugu. Eta aldaketa hauek aplikatu dituzten, ze ikastetxe edo ze adibide ditugu Nafarroan? Asko ditugu. Luze emango luke guztiak esatea, baina aipatu besterik ez, adibidez, Sarrigureneko Hermana Zuriz ikastetxe publikoan, ari dira oso modu partizipatiboan, beraien patio hori bizi berritzen, etorriko dira. Mendillorriko aurreskolak, badu orain dela urteetatik ona proiektu bikain bat, oso txikitxoak diren neskamutilekin, 2 urteko aurrekin, ateratzen dira Mendillorrira, auzora, eta esango nuke, auzoa bere egiteko. Eta nolabait aldarrikapen oso esplizitoa da, esateko gure eskola edo gure ikaslekua ez da bakarrik aurreskola, bada gure auzoa. Zizur nagusian, orain dela denbora batetik ona, eragile askok eta udalak berak ere bai, landu dute, nolabait hiria aurren neurrira jartzeko bidean. Eta oso proiektu polita da, hiria eta eskolaren lotura hori agertzeko, hori planteatuko digute jesuitina, Txanterako ikastetxeak orain dela gutxitik ona, erabaki du besteak beste proiektuka aritzeko espazioak ere egokitu behar dituela, barneko espazioak. Eta modu ausartean bota egin ditu hormak, eta egin ditu 2 geletatik bat, lan egiten dute hainbat ordutan 2 talde batera, 3 irakasleekin, horrek esan edu
berpentsatu dituela barneko espazioak modu berean, baina hormari bota gabe, hortan ari adibidez Garzia Galdeano ikastetxe publikoa, Orbinan dagoena, baitere ber asmatzen, zer egin pasabide, sarrera eskailerekin, antzeko zerbait, gertatzen ari adibidez Mendigoitiko ikastetxe publikoarekin Mendillorrin ere bai, prozesu hortan ari direlako, hori ere erakutsiko digute, eta gero badira beste batzuk, adibidez, patioaren, hausnarketaren dinamika horretan, Bernart Etxeparek ere esplikatuko digu zertan ari diren, eta bukatzeko beste bi esperientzia interesgarri ere ekarriko ditugu gurera, lotura dutela bereziki, bata, etorkizuneko gela deitzen den horrekin, egitasmo bada, departamentuak bultzatua, hezkuntza departamentuak, nolabait teknologia, hezkuntza teknologiak aniztasunera egokitzeko bide horretan, nolabait eredu bat sortu nahian. Eta gero bizitaldietan, joango gara Noaingo eskola publikora, eta baitere jesuitaz ikastetxera, nola gauzatu duten arketipo hau beraien ikastetxetan aztertzeko. Eta bukatzeko, luzea bada ere, etorriko da gure gana Mikel Baztan, pertsona oso ezaguna zorionez, erreferentziazkoa bihurtu dena, hain zuzen ere, Iruñako udalak proiektu interesgarri zenbait dituelako, Iruñeko hainbat parketan eraldaketak sortzeko. Eta eraldaketa horiek gainera, esango nuke guztiz bat datoz, guk egiten dugun irakurketarekin, ez da hiria izan behar dela baitere aurrentzako, eta sarrentzako, eta emakumezkoentzako, eta espazio unibersalak sortu behar direla, eta begikorrak guztiontzat. Hau guztia agertuko da jardunaldietan. Bizitak egongo direla ipatu duzu, apirilean ikastetxe hauetara. Hori da. Jardunaldia prestatzen ari ginelari konturatu ginen, interes handia zegoela, bertan zuzenean ezagutzeko ikastetxe hauetan guztietan gertatzen ari zena, eta orduan egingo dugu gauza nik uste dut eder bat, eta izango da apirilako 3 asteazkenetan bizita antolatuak izango dira, beti ere kontseiluaren aterkiaren baitan, guk antolatuko ditugu taldeak eta beste, eta 3 asteazken ezberdinetan aukera emango dugu, nahi duenarentzat, hau ez da irakasleentzako proposamena, ez da jardunaldiek ere, zen eta dago irekiera bat, familia, aditu, arkitekto, zinegotzi edo dena delako pertsona interesatuentzat, ezagutzeko proiektu hauek bertan, eta orduan azalpenak emango dizkigute, zergatik proiektua, ze arazo, eta nik uste dut oso jarduera interesgarri izan ditekela. Lehenengo aldiz egiten dugu alako zerbait eta 9 bizitaldi aldi berean antolatuko ditugu apirilean. Eta jardunaldiak nori zuzendutakoak dira? Oso garbi, hezkuntza komunitateari irekiak daude. Irakasleentzako bada modua izena emateko, eta ja dagoeneko irakasle asko eman dute izena hezkuntza departamentuak formaziorako horretarako propio duen bidetik, eta hor noski ohikoa den bezala, akreditazio bat jasoko dute, eta irakasle ez diren gainerako pertsona interesatu guztiontzat, zuzenean eskola kontseiluaren webgunean aurkituko du lotura bat, bere izena emateko, eta importantea da, bakarrik ditugu 180 toki, eta hortxe mugan gaudeia. Ez dugu esan, baina nun izango dira? Nafarroko museoan, beti antolatzen ditugu jardunaldi hauek Nafarro, Iruñan egiten ditugunean Nafarroko museoko areto nagusian, eta toki bikaina da, atsegina, erosoa eta hiri erdi-erdian. Eta hizkuntza ezberdinetan, ez? Bai, 2 egunetan izango da gaztelaniaz, 5 eta 6, eta 7 jarduna den izango da euskaraz, aldi bereko itzulpenarekin. Eta eguneroko jardueretan baita ere egongo da itzulpena egina gorrak diren pertsonentzako, bukle magnetiko izanen da, aldi bereko itzulpena baita ere testuan agertuko dena, hau beti, ez da lehenengo aldia, baina jarduera guztiak antolatzen ditugunen eskola kontseilutik, irisgarritasun unibertsalaren planteamenduak saiatzen gara muturreraino eramaten, eta nik uste dute horrek ematen diola baitere bere balioa. Arratsaldez, goizez?
Arratsaldez izango da, 5:00 8:00 arte, saio publikoetan, eta gero apirilan izango dira denak baitere 5:00 6:30 arte. Eta informazio guztia zuen webgunean ikusgai dago. Hori da. Nafarroako Eskola Kontseiluaren atarian sartu eta hor aurkituko duzu dena, bai? Baitere izen emateko, txostenak gero noski agertuko dira, txostenak eta komunikazio guztiak agertuko dira gero gure aldizkari digitalean, idea den horretan, baitere hor agertzen da, eta gero noski publikatuko da liburu bat horrekin guztiarekin. Gero, orain ere aurtengoa digitalki hor daukagu ere webgunean, ez? Hori da. Berrikuntza proiektuak. Hori da. Badugu digitalean eta baita ere paperean, ezta? Justo aurkeztu genuen orain dela egun gutxi, eta hemen dago, liburu zoragarri ederra, hemen jasotzen dugu urtero udazkenean egiten ditugun jardunaldien berri, udazkenean beti ere berrikuntza proiektuak dira gaia, eta hor, era guztietako proiektuak aurkituko dituzue, eta berrez diogu, eskola guztietan, hezkuntza zerbitzu guztietara ere zabaltzen den publikazioa da, paperean, eta gero digitalean dago, baita ere gure webgunetik edo jeisteko edo irakurtzeko zuzenean. Eta benetan, proiektu interesgarri asko aurkitzeko moduko publikazioa da, erakusten dutenak behin eta berriro gure hezkuntza sistemak ere duen ezaugarri hori, eta da talde asko ditugula oso dinamikoak. Eta zorionez, hortatik elikatzen dugu, jardunaldiena. Baten bat aipatu daiteke? Krudela izango zen, ez da, zen baten batek aipatu, besteak ez ditugu aipatzen. Webgunean ikusgai dago. Bai, baina ez dakit, badira atentzioa deitzeko moduko asko, ez dakit horrela zabalduta, ez da, Donestebeko ikastetxe publikoan proiektu zoragarri badute, robota gure munduan, 2. mailako neskamutilekin, 6 urteko neskamutilekin, eta irakurtzen duen edo nork ikusiko du adibidez, ze sakonera duen proiektu horrek. Edo Otxagabiko eskolak sekulako baratza antolatu du, eta herri guztiko eragileak sartu ditu, sarretxetik hasita, udala, mankomunidadea, bertako adituak, erretretan dauden beti aditu perfekto horiek. Horrelako asko ikusiko dituzu hemen, eta gehiago ez ditut aipatuko, begiritzazue gustora gainera. Ekimen interesgarriak eta oso desberdinak. Oso. Adin diferentetakoak, lanbide heziketatik hasita haur hezkuntza bitartekoak, denetarik aurkituko duzu hor. Primeran, zuen webgunera joko dugu, guztiaren berri izateko, eta eskerrik asko etortzeagatik. Plazerra izan da, nahi duzuen arte. Hurrengora arte, bai. Mil esker.